Horekitza. Bai, bueno, debagoien aldeko izugarrizko potentzialitatea arlo sozial eta ekonomikoan, eta baina batzutan agente eta potentzialitate hori deskonektatu dago. Orduan, plataformak ahalbidetuko dugu hori konexio horiek egiteko aukera, eta proiektu berriak eta tamaina handiko proiektu berriak identifikatzeko. Ez bakarrik sistema berriak erabiltzen, baizik eta ideia horiek konektatzen benetan jendea arruntak buruan dituen kezkak eta aspirazioekin.